Ostiralon guztioi, 2 hamarkada baino gehiago epaitegietan eginiko autoinkulpazioa tratu txarren ondorioa izan zela defendatu ostean, azkenean Iratxe Sorzabalen absoluzioa ebatzi du Espainiako Auzitegi Nazionalak. Epaiak arrazoia eman dio Sorzabali Guardia Zibilak tratu gitzagabea eman ziola aitortuta. Indarkeria matxistari helduz gaurkoan apirilaren 25ean Aron izandako hilketa matxista gaitzetsi dute Gasteizen, bertakoa zen biktima. Eta langatazkei dagokionez, negoziaketetan izan dira Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoan, gaur goizean zein arratsaldean bildu dira hezkuntza saila eta sindikatuetako ordezkariak. Jaurlaritzak beste proposamen bat helarazi die sindikatuei. Esteilasek eta Comisiones Obrerasek aurrerapen txikiak atzeman dizkiote eskaintzari. Ezkorrago agertu dira Lab eta Ela. Ona eguneko titularra, Espainiako Auzitegi Nazionalak lehen aldiz onartu du Iratxe Sorzabal autoinkulpatzera behartu zutela 2001ean atxilotu zutenean eta absolbitu egin behar izan dute. Auzitegiak ondorio bat atera du, deklaraziorik egon izan ez balitz, ezen izango erruduntasun idatzirik. Auzitegi Nazionalak lehen aldiz onartu du tortura Espainiar funtzionarioen aldetik. Espainiako Auzitegi Nazionalak Iratxe Sorzabal absolbitu du 1995ean Irunen lehergailu bat jartzetik, eta aitortu du akusatuari tratu gizagabea eman zitzaiola atxiloaldian, 2001eko martxoan Guardia Zibilak atxilotu zuenean. Auzitegiak dio geroago idatzi zuen eskuizkribua egitaten egiletza aitortzen zuena erabat baliogabea dela, akusatuaren oinarrizko eskubideak urratuz lortu baitzen. Atxiloaldian jasan zituen tratu txarren ondorio delako eta tratu txar horien helburua atxilotu zutenean deklaratzea zelako, adierazten zitzaion moduan. Auzitegiak ondorio bat atera du, deklaraziorik egon izan ez balitzitzen izango erruduntasun idatzirik. Era berean epaian esan dute gainera ez dagoela Iratxeren errugabetasuna hausten duen kargu frogarik. Sorzabalek Auzitegi Nazionalean eseri behar izan zuen berriro aurtengo otsailean 12 urteko espetxe eskaera fiskalarekin. Torturapean egindako autoinkulpazio batean oinarritu epaitu zuten 1995ean egindako atentatu bat egotzita. Sorzabalek epaiketan esan zuen bortizki torturatu zuela Guardia Zibilak atxilotu zuenean eta inkomunikatuta izan zutela. Fiskalak 12 urteko kartzela zigorra eskatu zuen Iratxerentzat eta defentsak absoluzioa. Aintzat hartuta torturapean egindako deklarazio bat eta gaizki itzulitako gutun bat zela aurkeztutako froga bakarra. Bada epaiak defentsaren aldegin eta Iratxe Sorzabal absolbitu du. Honek ebatzi du ebidentzia dagoela ura zaintzen zuten funtzionarioek elektrodoak aplikatu zizkiotela, deklaratzera behartzeko, eta horrek nabarmen urratzen dituela haren oinarrizko eskubideak. Ez nu sinisten forensa zenik, ni bentsatzen nuen txapurratzela bestabe. Iruñean makrokartzela ireki zutenetik preso direnen egoera ez da hobetu. Horixe ondorioztatu du salaketa elkarteak Nafarroko espetxe egoeraren mapatzea deituriko txostenean. Elkarteko kidekien bildu da Hamaika Telebista. Hilabete honetan aurkeztu du salaketa Nafarroak bere azken txostena, Nafarroko errealitate penitentziarioaren mapeoa. Lan horren bidez, Iruñeko makrokartzelan dauden hainbat lekukok beren egoera salatu dute. Tratu txarrak, isolamendua edo oinarrizko eskubideen urraketak bezalako gertaerak maigaineratuz. Testuinguru horretan Iruñeko kartzela zaharrean elkartu gara, Uaina Apezetxe eta Andoni Burgeterekin, salaketa Nafarroako bikide. Arresien artean, espetxaren eguneroko errealitate gordina, sistema penitentziarioaren gabeziak eta eskubideen defentsan egiten duten lana azaldu digute. Salaketa Nafarroa 1988 urtean sortu zen. Ulertu behar da garaio izan zela indarra handikoa batik bat mugimendu antikartzelarioa beire. Beraz, kontekstu hortan sortzen da pixket
presoek bizi dituzten giza eskubideen urraketak salatu eta pixketa hauek hobetzeko helburuz. Kasu hontan sorrera izan zen abokatu talde bat elkartu zen eta hasiera eman zion elkarteai. Salaketa zaratago laguntza eta babes sare bat direla adierazi dute. Salaketan eguneroko jardunan ikuste dut zati desberdinetan desberdintzen aldugula, azken finean errandugun bezala langilea gaude programa desberdinetan eta pertsona desberdinak hartatzen, baina helburu nagusia batik bat segitzen du bere sorreran zuen berdina izaten dela kartzeletan gertatzen diren giza eskubideen urraketak salatzea, hauek gizarteratzea, eta nolabait kanpaina eta aldarri desberdinen bitartez egoera hauek salatzeaz gain egoera hauek eraldatzea bera ere. Ez dakit adibideren bat... Bai, horretaz aparte, presoiei eta haien familiai eta hurbilekoei babesa ematea, ez? Gehien bat, bai. Bai, haien hitza sozializatzea ere bai, ez nolabait haien ahotsa sozializatzea. Ez dakit, historikoki salaketak edo salaketatik inden lanak izan ditu emaitza edo erantzun desberdina, baina baten bat aukeratzearren, aipatu adibidez, 2012an makrokartzela edeki zenean, ja Iruña kanpoaldean, haunitz mugatu zuela bisitak eta familiak kartzelara hurbiltzeko baliabideak edukitzea. Azkenean, kanpora bidaltzearekin batean eta ez egotekin transporte publiko bat hiria eta kartzela lotzen zituena, familia haunitz gelitu zirela, zailtasunak izanik bertara hurbildu ahal izateko. Horren aritik kanpaina desberdinekin ziren eta lortu zena izan zen, helburu nagusia zen bilabesa zerbitzu bat egotea bertara hurbiltzeko, baina azkenean lortu zena zen taxi zerbitzu bat bilabesan prezio berdinean jartzen duena bidaia. Praktika horien salaketak elkarteak egindako analisiaren puntuetako bat baino ez ziren. Horri usteko 27 elkarrizketa egin zitzaizkien presoei, preso hoiei, senidei eta funtzionarioei. Eta 82 kexa aztertu ziren iazko maiatzetik abendura bitartean. Egoera nahiko oso larria dela eta azkenean honek adierazten duena da, ez dela, Iruñako kartzela ez dela eszepzio bat, baizik eta estatu mailan gertatzen den edo mundu mailan gertatu den berdinean gertatzen dela ere bai. Iruñean, azkenean tortura kartzelari lotuta dagoen zerbait da, eta tratu txarrak ere bai, eta horrelakoak. Eta orduan, bereziki, esatea oso larriak iruditzen zaigula egoera eta horretan lan egin behar dela ere bai, eta aipatu behar dela. Eta gero, ere argi gelditzen dela ez dakigula, kartzela barnean gertatzen denan berri ez dugula gizartean, erabat isolatzen den espazio bat dela eta transparentziai gabeko espazio bat dela. Martxoko azken datuen arabera, gaur egun 209 preso daude Iruñeko makrokartzelan. Horietatik 94,4 gizonak dira. Gai pilo bat jorratzen ditugu txostenan, azpiegiturari dagokionez, ikusten dugula ez dela egokia, edo behintzat makrokartzelaren azpiegiturak ez duela bermatzen, ez dituela bermatzen haien eskubideak. Printzipio unizelularra ez dela betetzen, pilaketa egoeran daudela, eta horrelakoak. Gero, osasun mentalari dagokionez ere bai, arretak hobetu direla ez, edo behintzat eskuduntzea lortzea albidetu dula ez, arreta hori bermatzeko edo behintzat hobetzeko. Aparte, bizi baldintzak, espetxe biztanleriaren perfila edo profila. Ez dakit, pilo bat gauza ez ditugu buruan ontsa bertan, baina bai, hartzen dira txostena eta ikusiko dutuzu da. Emakumeen kasua bereziki larria dela goraipatu dute kideek. Kartzela osoan modulu bakar batean daude eta aukera bakarra dute. Emakume presoen egoera ere jorratzen da. Azken finean, Andonik erranduen bezala, orokorrean poblazio penitentziarioa osatzen du gizonezkoak,
Iruñako kartzelan 5% da bakarrik emakumezkoena, ez? Eta horrek egituraz ere kartzelak arras maskulinizatuak egotea kartzen du, kartzelak sortuak izatea, osea, gizonei beire, eta gizonen beharretara, komilen artean ez beharretara ere ez, baina bai gizonei zuzenduek. Eta horrek hartzen duna da, bai baliabideak, bai sortzen diren, edo barnean egiten diren ekintza desberdinak gizonei zuzenduak egotea, eta beraz margenean eta aukera gutxiagoekin gelditza emakumezkoak. Gainera, aipatu edo gehitu, Iruñako kartzelan kasuen, emakumeak behartuak daudela Iruñan kondena bete nahi badute, errespetu moduloan egotea, errespetu erregimenean, eta honek erran nahi du behartuak daudela haize kontrolatua dagon eta arautuagoa dagon egitura baten barne betetzea kondena. Hoi da, Iruñan momentuntan daude 5 modulo, bat izango litzateke emakumena eta beraz errespetu erregimenekoa, gero dago enfermeria moduloa, gero daude nola erranduzu direla, izango liratezke modulo erregularrak, eta gero dago bigarrena dela gizonezkoena, baino errespetu moduloa. Eta beraz hauek hauta dezakete ze modulotan egon nahi duten, eta emakumeen kasuan hau adibidez ez da gertatzen. Eta honi ere bai gaitzen zaio, harrera moduloa bai delakoa, ez? Seigarren bat izango dela. Makrokartzela berria ireki zutenetik presoen egoerak okerrera egin duela azpimarratu dute. Horren adibide gisa presoi batek jasandako tratu txarrak mahaigaineratu dute. Etorri zen guregana presoi bat esatera edo salatzera, ez, egon zela aislamenduan, hilabete bat inguru, eta sartu zenean esan ziotela, ez. Hurrengo 48 orduak pasako dituzu hemen kamila bat ilotuta, eta umetxo bat bezala. Rollo, egingo dituzula pitxatakaka gainean, eta, etorriko nahiz hemendik bi egunetara, eta ikusiko zetute da nola zauden. Ba hori, ez dakit, adibide gisa, jakiteko gogorrak direla, aipatu diren gauzak, eta horrelakoak ere bai, jipoiak ere bai aipatzen dira, eta bestelakoak ere, denetaki dagoela. Kideek diotenez, Nafarroako gobernuak eta gizarteak benetako urratsak ematea espero dute. Kartzelan inguruko mitoak edo, behintzat propaganda instituzionala edo, hori, gelditzeko edo behintzat kontratakatzeko propaganda hori, eta gero Nafarroako gobernuak ere bai eskuduntza osoa hartzeko, ez, bere gain. Eta uste dugu, pauso oso txiki bat dela bide horretan, baina beharrezkoa dela hala ere. Bai, borondate politikoa behintzat badago, edo hori horrela helarazi ziguten aurrekoan parlamentuan. Baina hala ere gero, borondate hori ere bai traduzitu behar da, ez, ekintzetan. Eta hori ikustear dago, nola egingo den. Txostenaren bidez, beraz, espetxe politikaren eraldaketa bilatzen dute. Eskumen osoaren aldarrikapena, osasunaren zaintza duina eta oinarrizko eskubideen errespetua lehen lerroan jartzeko. Guk uste duguna da, importantea dela kompetentzia guztiak hartzea, batik bat hurbilago izateko ere bai gauzak eskatzerako orduen, ez? Gauzak hobetzera beire edo gauzak eskatzera beire administrazioi hurbilago egotekin uste dugu gauzak erresago edo lortzeko aukera dagola, eta arazoen ezagutza kirurgikoagoa bat bermatzen dela horrekin, ez? Azken finean, hau dela epe laburreko helburu bat, baina epe luzean uste dugula kartzelaren abolizioa dela helburu, salaketaren helburu nagusiena, eta zentzu horretan jarretuko dugu lan egiten, hori horrela izan dadin.
Nazioarteko 6. ekintzaren baitan Euskal Herria zeharkatuko duen ibilbide bat egingo du larun batean emakumeen mundu martxak. Astean zehar ekintza txikiagoak egin dituzte herrietan. Herrien burujabetzak eta bizitza duinak jarri nahi dituzte erdigunean zapalkuntzaren 3 ardatz landuz, lurraren defentsa, migrazio politikak eta indarkeria matxista. Europako nazioarteko 6. ekintza egingo da ekainaren 13, 14 eta 15 Marseilan. Euskal Herriko emakumeen mundu martxa ere bertan izango da. 20 urte baino gehiago dira 5 urtean behin ekintza martxan jartzen dutela eta aurten ere halaxe egin dute. Emakumeen mundu martxak ekintza hori Euskal Herrian nola lurreratuko den azaldu du. Bardeetan hasi, Araba, Bizkaia eta Lapurditik igaro eta Donostian amaituko dute. Baina aurrena Euskal Herriko txoko ezberdinetan hainbat ekintza egingo dituzte. Herrien burujabetzak eta bizitza duinak jarri nahi dituzte erdigunean zapalkuntzaren 3 ardatz landuz, lurraren defentsa, migrazio politikak eta indarkeria matxista. Indarkeriari gabeko gorputz eta lurraldeen alde antolatuko dira. Egungo testuingurari erantzuteko eta aurre egiteko planteatutako ekintza da aurtengoa. Hori ala aste honetan herrietan ekintza txikiagoak egin dituzte tokian tokiko talde feministek antolatuta, herri bakoitzaren errealitatera eraman da. Esaterako ostiralean Arauztegiko auzipetuekiko elkartasun ekintza egin dute, Arauztegiko elkartasun komiteak antolatutako kanpaldian. Ekintza guzti horiek zapalkuntzaren 3 ardatzen baitan egin dituzte larun batean denak batu eta ekimen nazionala antolatuz, Bardean hasi eta Donostian amaituko dena. Tartean Aramaio, Gernika eta Irunendai arteko zubitik igaroko dira hainbat ekintza eginez. Donostian emango diote amaiera manifestazio nazional batekin, arratsaldeko 7:00 EASO plazatik abiatuko dira. Hau antolatzeko mugimendu feministaren laguntza izan du emakumeen mundu martxak, baita lekuan lekuko eragile sozio-sindikalena ere. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek grebei eutsiko diote. Gaur goizean zein arratsaldean bildu dira sindikatutako ordezkariak hezkuntza sailarekin, baina ez dute akordiorik lortu. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek grebei eutsiko diote. Ostegun honetan bildu dira sindikatuen ordezkariak eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak akordio bat erdiesteko helburuarekin, baina sindikatuek jakinarazi dutenez ez dute lortu. Azaldu dutenez jaso duten proposamena etzaile nahikoa iruditu eta hortaz hezkuntza sailak beste bat luzatuko die. Proposamenak bere baitan lehen hezkuntzako ratioak 22 ikaslera jaistea, ikastetxe publiko guztietan irakasle gehiago jartzea, hizkuntza proiektuetarako aholkulari gehiago jartzea eta irakasleentzat bidezko ordainsariak lantzen zituen. Bileraren berri komunikabideen bitartez jaso zutela salatu dute sindikatuek. Halaber, idatzizko proposamenik ere etzaiela bidali. Beraz, euren desadostasuna adierazteko asmoz protesta egin dute ostegun goizean Eusko Legebiltzarraren atarian. Akordio berririk lortu ezean, kaleak hartuko dituzte hezkuntza publikoko irakasleek maiatzaren 12tik 16ra. Era berean, larun batean manifestazioa deitu dute Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Ohartarazi dute gainera manifestua 3.000 pertsonek baino gehiagok sinatzeaz gain, dozenaka eragile eta zenbait eskolek ere horrekin bat egin dutela. Lan gatazkekin jarraituz Altsasuko Sunsundegi autobus enpresaren egoera ulertzeko Gaizka Uarte Lab sindikatuko bozeramailearekin izan da Hamaika telebista. Autobus enpresa likidazio fasean sartu zen apirilaren 14 geroztik eta 340 bat langilek osatzen dute enplegurik gabeko etorkizun hurbilari aurre eginez. Sunsundegik bere ateak ixtear ditu. Altsasuko autobus karrozeria likidazio fasean sartu da eta 340 bat langilek osatzen dute, enplegurik gabeko etorkizun hurbilari aurre eginez. Aldi baterako lan erregulazioa apirilaren 30ean amaitu zen, inolako konponbiderik gabe. Albistea kolpelatza izan da langileentzat eta eskualdearentzat, bere enpresa emblematikoenetako bat galdu baitu. 50 milioi euroko zorrarekin eta erreskatea bere gain hartzeko prest dauden inbertitzailerik gabe, egoerak atzera ezina dirudi.
Onaino nola iritsi diren ulertzeko, Gaizkao Artelab sindikatuko bozera mailarekin hitz egin dugu eta arazoaren jatorrira eraman gaitu. Naiz oso atzera joango, zeti uste du garrantzitsua dela 2009 urtean gertatzen dena. 2009 urtean krisia dator Euskal Herrira eta Zuzundegin ere egun bat kaleratze planteatzen dira, langileak kalera ateratzen dira, eta momentu horretan lortzen da hemen Nafar gobernua sartzea. Bezeti enpresa honek beti izan du eta gaur egun ere dauka lankarga. Orduan bere garaian bazuen lankarga, autobusa ez zen errentagarria edo ez zuten errentagarri egiten, kudeaketa txarrarengatik eta hemen zeuden azpikontrata guztiengatik, eta erabaki zuen Nafar gobernuak bere gain hartzea enpresa eta zuzendaritza bat jarri zuen. Momentu horretan saiatu ziren zuzendaritzaren bitartez aurpegia garbitzen eta inbertsore bat bilatzen, ez zuten lortu eta 2013 urtean konkursoan sartzen da, orain bezala, eta garai hortan langileen esku eta orduko zuzendaritzaren esku uzten da enpresa. Baina zuzendaritzari 151% parte hartzea ematen zaio eta langileei 159% inposatzen zaie. Langileei zor bat daukate orduan langileek eta erabakitzen da zor horren truke akzio batzuk ematea. Baina inongo erabaki eta eragite gaitasunik gabe. Orduan jartzen den zuzendaria Jose Ignacio Murillo da eta berak kudeatzen du enpresa orain arte. Enpresa krisi egoeran dago orduztik, enpresak modernizazio bat behar du, produkzio hori errentagarri egiteko, baina ez da lortzen. Guk behin eta berriz salatzen dugu kudeaketa hori ez dela egokia eta ez duela aurrera egiten enpresak, ere salatzen dugu zuzendaritzak soldata altuak dituela eta bere familia eta lagunak entxufatzen dituela hemen, eta modu horretan enpresa aurrera ateratzea oso zaila dela. 2015an Ayerdi Nafar gobernuan kontseilari zela inbertsio bat egiten da hemen, bertan Labek ere akordio bat egiten du beraiekin, eta momentu horretan 5 milioi euroko inbertsioa dago enpresa hau modernizatzeko. Eta orduan esaten zaigu, nolabait produkzioa modernizatu behar dela eta enpresa errentagarri egin daitekela. Lehenengo aldiz ikusten dugu, agian aldaketa bat ematen dela. Gero COVID-a etorri zen eta egoerak okerrera egiten du. Egia da, 2022-2023 inguru hortan Volvo busekin akordioa publiko egiten dela, sartzen zaigu 800 langileko enpresa bat sor daitekela hemen, lankarga dagoela guztiontzat, baina guk zalantzekin ikusten dugu notizia hori, genekielako enpresa honetan oraindik egiturazko arazoak zeudela, eta ez genuen sinisten hori egingarria zen. Azkenean gertatu da denok espero genuena, enpresak arazoiek konpondu gabe eta inbertsio horiek egin gabe ezin zuela halako lanzamari aurre egin, eta gaur egun konkursoan gaude, oraindik inbertsore baten esperoan, baina badirudi inbertsorearen aztarnaria ez daudela eta zaila izango dela, enpresa likidazioan dago, langileak kalera joango dira eta ikusi behar aurrera begira badagoen bere industrializaziorik zonalde honetan edo enpresa honek bere produkzioa berrartu dezaken. Momentuz, enpresa itxi egingo da eta 350 langile kalean geratuko dira zonaldean suposatuko duen inpaktuarekin. Ordutik langileek ziurgabetasun eta betegabeko promesak bizi izan dituzte. Hala eta guztiz ere, langileek jarrera irmoa erakutsi dute. Hala azaldu du Uhartek. Bai, esan bezala, hemen langileek izan duten egoera ez da azken hilabetetakoa, ez? Daramagu 10 urte baino gehiago, murrizketekin, kaleratzeekin, normalean zu enpresa batera sartzen zarenean lanera, nahi duzuna da lanean hasi eta naiz eta prekarioki hasi lanean denborarekin hobetu, ez? Orduan hemen langileek sortu den zor horren paganoak izan dira, ez? Askotan esan da, Zuzundegin diru publikoa sartu dela, baina guk ikusten duguna da diru publikoa sartu dela kontroli gabe, eta diru publiko hori itzuli egin izan dela, baina nola, langileen eskubideen kontu, ez? Orduan iritsi denean prozesu hau langilea nekatuak zeuden urtetako egoera honen poderioz. Orduan langileak haserre eta ia etxita ere bai frustrazioarekin
Eta jendea nahi duena da argitu zein den panorama eta askoia pentsatzen kalera joaten. Ez egia da, mobilizazioak egon direla, baina jendea egia esan zegoen ja frustrazioa handiarekin. Orain dela hilabete batzuk bazirudien etorkizuneko proiektu baten aurrean geundela, baina hori ere lertu denean jendea ere erabat etxita eta frustrazioarekin ez. Egungo egoera bereziki zaila da langileentzat, horietako askok ibilbide luzea baitute enpresan. Gaur egun langileek egoera zalantzazkoa eta zaila bizi dute. Likidazioa berretsi baino lehen, enpresa salbatzeko azken saiakera bat izan zen. Belgikako Dumarei industria taldeak suntsudegi erosteko interesa erakutsi zuen. Tamalez, azkenean atzera egin zuen enpresak. Guk kokatzen dugu ardura 2013ko bideragarritasun planean, non UPNren gobernuak ihes egin zuen marroia hemen utziz. Orduan adedo zuzendaritza bat jarri zen, Jose Ignacio Murilloren zuzendaritza, eta horiek pilota aurrera bota zuten, pilota hori handiago egin da, eman behar zen transformazioa ez da egin, eta aukera hau sortu zenean Volvo busekin, enpresa hau ez zegoen prest aurrera ateratzeko, ez. Momentu horretan, beste egoera batean egongo bagina, agian beste gauza batetaz hitz egiten egongo ginateke. Ondoren, ze etorri den, gauza asko, ez. Baina errudun ere egingo nuke, gobernu ezberdinek izan duten kontrol falta, ez. Eta hemen sartu den dirua normalean aurrera ihes egiteko izan dela, eta sekula ez dela izan egiturazko aldaketak gauzatzeko. Orduan, kontrol falta hori, gestio txarra, eta diru hori eman izana, Nafar gobernua kanpoan egonda, ez da egokia izan, ez. Orduan, etorri direnak berandu etorri dira, eta ikusi behar orain, imaginazio nahikoa dagoen eta konpromiso nahikoa dagoen honi, beste bideragarritasun bat emateko, gu kontseiariarekin eta egon gara, hemen altxesun egon ziren duela bi aste ere, eta gu dakiguna da, arakatzen ari direla alternatibak, inbersoren gauza ere albo batera ez dela utzi, eskualdeko eragileekin hizketan ari direla berindustrializazio bat emateko, eta ikusiko dugu horrek ze ematen duen, ez? Baina aurrera begira honek alternatiba bat behar du, eta ezin duguna utzi da, zonaldean pasatu den beste enpresa batzuekin bezala, hau almazen bat bilakatzea, edo logistika bat dako zentro bat, ez? Hemen nahi dugu lan esparru produktibo bat egotea, eta zerbait dagoen. Irurtzunen gertatu zen Inasarekin, alternatiba egon da, gaur egun enpresa ezberdinak daude lanean Inasa zegoen lekuan, eta hemen ere egon daitezke, ez? Beraz, Nafar gobernuak erronka bat du, inguruko eragile politiko eta instituzioek ere bai, eta hortik joan beharko du alternatiba, ez? Azken hilabetetan hainbat bilera egin dituzte enpresarekin, baina bakar batek ere ez du amaiera aldatzea lortu. Atzegon zen bidea administrazio konkursalarekin, gehien bat kudeatzeko itxiera, esan nahi dut, kaleratzen espedientea dago, oraindik autobus batzuk bukatzeko, eta atzo, langileak kalera joango dira, oraingoz 40 langile nahi dituzte mantendu lanean dauden autobusa bukatzeko, konkretuki 9 autobus, Volvo egingo litzateke nomina horien kargu, eta printzipioz izango litzateke finikitoa eta soldatetan egon daitezkeen zorrak ordaintzeko, eta gero ja indemnizazioa Fogasak ordainduko luke, ez? Guztia luzatuko da maiatzaren 10 bitarte, baina maiatzaren 10ean ja jendea kalean egongo da, eta ja zorrak Fogasak ordainduko ditu indemnizazioaren zorrak. Ez hori da dagoen plana, ez bada bitarte horretan beste zerbait agertzen. Likidazioak irauten duen bitartean, egon daiteke alternatiba Zuzundegirako, eta ikusi behar. Azken batean, Zuzundegi enpresaren kasuak erakusten du benetako konponbiderik ezak eta huts egindako kudeaketak historia duen enpresa bat ixtea ekar dezakela. 100 langile kalean eta eskualde oso bat bere zutabe industrialetako bat gabe utziz. Hala ere, langileek itxaropen txiki bat dute.
Onaino esateko genuena, ezinez taldearen arropa zaharrak abestiarekin agurtuko gara gaurkoan. Asteburu ona pasa. Negua zurbila eta illa, deinada deixilla, tai mutila, izatu zara eta joan zara nire bila. Eta harrak idortu ditu nire dara. Hango ardi bakarak eta